hartzen dituen une honetan. Gogoratu, ordu dauden. Zenbakiarekin Mikel Gurrutxaga barrueta gaina iritsi zaigu irabazten bezala 27. Nahazte borrazten hau izango dugu bigarrena Oier Etxeberria. Bigarren lekuan Oier Etxeberria izan dugu. Hona hemen 11 zenbakiarekin beste veterano bat. Bi batera 27 eta 28 zenbakiarekin. Iker Beristain eta Jon Beristain izan dira 3. eta 4. Aze irudia polita. Eta ikusten dugun bezala, beraien 3. gaztetaren 3. eta beraz, nahazte borrazteko proba danak bukatuta, ikusten ari zaizkigun lehiakideak ikusten ari gara. Iritsi dira Iraitz, Ander Arregi, Aitor Arantzamendi eta Iman Rogel. Goiar eta Aitor Arantzamendi orain iritsi da, lehenago esan dut eta Iker Etxeberria ere. Iker Horria, 6 zenbakiarekin. Egoitza Arrizabalaga, 47 zenbakiaruna. Martin Domínguez, 35 zenbaki. Julen Zir, 18 dortsalarekin. Ez diogu dortsala ikusi. Aupa, motel! Bere sakua utzi eta laizterkako. Hemen dugu, bere 16. txapela izango duena eskuratzen. Ainhoa Lendine. Txalo bat, berarentzako. Baita laizterketako zaharrenarentzako eta gaztearenarentzako. Kepa Castro, txalo bat, berarentzako. Eta txalo bero bat, hemen. Eta hemen zartu den Igo Mugertza, 5. dorsalarekin. Amazazpi minutu eta 52 segunduko marka egin da. Gertu Kidu Antxon hor Larizen marka. Igo daia mesedez, Mikel Gurrutxaga. Zoriona, Mikel.
zen zure parte hartzea eta lehenengo garaipena. Zer moduz, pozik edo? Bai, oso pozik. Azkenean herrixan irabaztia, inoz ez dut irabesten, baina herrixan irabaztia beti berezia da, lagunen artean, familia artean, eta, azte gogor honen ostian, egisa esan postasun handixea irabaztia, eta ospatzia lagunekin. Aurten hobeto preparauta etorri zerala esan duzu? Bai, aurten azkenean triatloietan nabil ja futbol alde batera lagata, eta igartzen da, aurreko urtietan baino desente erretza guain ditu transizioak, eta igartzen da, azkenean entrenatze osuna, gero igarritxea konpetitzen, eta oso pozik alde hortatik. Futbola lagata, baina triatloia beti izan da zure deporte kutxun ere, ez? Bai, triatloia beti izan da, esango dugu nik futbola beti izan dut, pasio asko txikitatika, baina egisa da fisio bezala telebistan ikusteko eta kirola ikusteko triatloia izan da pixkat nire kirola. Eta oin aurten animau naiz ja futbola lagatzea eta triatloietan astera, eta disfrutatzen kirol berri hontaz. Eta zer da naste borraste? Zer esango zenuke proba honi buruz? Naste borraste nik esango nahan dela proba oso gogorra eta oso politxa. Da proba oso gogorra azkenean da triatloi ezoiko bat, o duatloi ezoiko bat, sakuakin, tartian, eta sakuak asko gogortzen du proba. Azkenean sakua lagatze zunean, figartze zu ondiokan sakua gaine eukiko bazen un moduan. Eta 25 kilo asko dira eta saia itxen da. Baina asko disfrutatzea, herri giruan, lagunen artean, familizia ezagundanak, eta fori ezin da ordaindu egisa esan. Eta proba bera, barrutikan, jota iguzuzela fundaro? Proba beti bezala hasi da bastante gogor, San Antolinera arte ritmo bizixa egonda, eta gero San Antolinen beriztainek gogor jodu eta aurrera guin jaku, eta ni saiatu naiz mantentzen distantzia hori jakinda kalaga beni joala, eta gero aniola berriro denpora hori hartu, eta mantendu distantzia ona plazara arte, eta aldatzen ja bere atzian jarri naiz, eta pentsa eta sakua lasa ingo ez asko kostatze jata urtero, eta bere atzian ju naiz, eta behin sakua lagata esan de, doin aukera daka, sekorrika dakit ondo nabilela, eta gogor jode, atera distantzia txiki bat, eta hor ni juan atzera begira mantentzen, eta oso posik elmugara lehena iristiaz. Eta, ja ospatzea topatzen da, baina urrengo urtera begira gogo geixokin, ero ze... Bai, nazte urtero ingo, hori seguro, triatletan jarraitzen bot eta espago jarraitzen ere azkenian kirola gustatzen jata, triatloia gustatzen jata, eta nik uste beti jarraitzuko etela bizikletan eta korrika lagunekin, eta orduan urteroak intentzioa itxeko, eta jende gehi animatzean, gaurten gazte asko egondia, eta urrengo urtean espero gehi egotia. Ainhoa Lendine, emakumeen mailan sailkatua, berarentzako txapela eta kala lora dendak emandako lore sorta eder bat. Txapel, amazengarren txapela, bere bildumarako. Gisa zan, niretzako beti da hitzordua ezinbestekoa urtero. Da egun bakarra edo jai hartzen detena, urten ez diate utzi jai hartzen, txanda aldatu, baina naste borrazten bai ala bai. Eta oso urduri jartzen naiz. Ni irten orduko, jaua lehor, irteeria izaten da txarrena, eta gero behin irten da, gaur ere hori rotondan urtero anekdotaren badakat. Eta gaur rotondan, nabaritxuet bizikletia mugitzu izaidala pila bat. Eta izpaz etorren atzet eta zandi, baina zeta zabizta, nik ez dakit zehoz ezauan, edo nire nerbixuekin izan dan, gero jaurtik aurrera ondo. Bai, nik baten komentau genuen afariren baten edo, zer da, ze batzuk esaten dute, ezke jendia oso prestauta dixe karre hortara, eta nik parte hartzen ez badot jendia animauko litzake, orduan presnau parte ez hartzeko, popularra hori da, edo. Baina nik uste dela, azkenean gogorra da, oso gogorra da nazte borrazte, azkenean da oso laburra, oso esplosibua, bizikletan ere pixkat ibilin biazera, gero korrika ere ibilin biazera, sakua lagatzen desunean, ematen du ja indezula dana, eta geltokiko aldapa hortan ikusten dian panorama, gu bakarrik ikusten ditugu, ze jende guztia goten da kalian, baina gogorra da, nik uste gogorra da, baina pena da, ze azkenean dana mutilak, urte pila batetan ni bakarrik egon naiz neska, eta aurten behintzat nire izpa animada eta ondo. Nahi dut, eskerrak ematia herrixari, ze izaten da pasada bat, eta aurten komentau dugu, zabala jendetza, Gabin, Malan, eta gero ja ona iristen, etzan ikusten plaza. Eta hori eskerra nahi izkioteman herri guztiari urtero hor daudelako.